bueno, galdu eta irabazi, hoxe da gaurko gaia. Markagailuak agintzeu, eta distantzitik eta hotzean behidatuta, partida bukatzean, zer da markagailuak adierazten duna? Markagailuak erakusten dizu batzutan, hoi, aurkari baino hobea izan zean noez, baina, bueno, geho horren gainetik gauza asko daude, batzu, nik uste pelotari guztirik gertatu izan zegoela, batzutan irabazi eta zure lanakin, erabat, gustoa ez junetxea, eta alderantziz, bai, galtze zuen beti, irabazte zuen beti, irabazte horrek beti poza mateizu, baina valoraziok ez dieiken hortiken bakarra. Igual gaztegotan bai, baina nik uste ja adinen aurrera goazela, bueno, valorazio ja pixkat orokorragoko itxetxeula, nire ustez. Bueno, askoz komplekua da, noski, markagailuak adierazteu, egun hartan pelota ikin, frontoi hartan, baldintza horiekin, zein gehiago izan dan? Bueno, galdera da, batzutan irabazteari eta galtzeari zuzenean lotuta ez dauden elementu batzuk gehitzen aldizkion gizarteak eta kirolariak ebai. Ala aldan edo ez. Eta ala baldin bada, ba, ze gauza lotzen zaizkio irabazteari eta ze gauza lotzen zaizkio galtzeai. Aste zeanen oan diken gehiago, geho ikasten zoaz eta beste erabatea ikustu jesu gauzek, baina gizarten aldetiken ikuste, txikitatik engaina askotan hola erakuste zaizu, o erakutsi ez, baina esan nahi dut, emateu irabazteunak inbakarra, ba, beste kirol batzuk badaude igual, pelota idago kionez esango nuke, beste kirol batzuk badaude igual, podium haitxezu eta podium hain da, ematean mezu eda, kiston logroa bezala, o, ba, pelotan adibidez, pelotan beste kirol batzutan, igual lehenengo ikiston zehamat zaio irabazteun nahi, eta bestei, ba, igual hainbesteko zehat zaio baten ez. Baina, bueno, azkenen nik uste konfiantza eta irabazten asko irabaztezula, baina lana eta valorazioa dena ez dezula. Horren arabera inberze bestela frustrazio handi getortzei. Bai, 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 gizarteak emateion dimensioa, nik uste gaur egun, bo, kirol batzutan behintzat, barri garretan, ala, ez da, nigo bi esplikatzeko gustatzen zait kontatza edo, nik behin eukin un sensazioa, San Mameseko ba, futbol partidu batea junda, ba, aurretik petxaze prestakuntza egotean argikin da dena, eta, bueno, frontoia, futbol zelaiek asuntan ilun zeon, eta hainbesteko espektakuloa zen, futbol hasi aurretik, ja, musikakin argikin, jendeen, zea, oiukin, eta, ostra, baziru din, bueno, hemen zer dator, zea, hirugarren mundu gerra, zer da, eta geho ja, argi piztu zienen, eta ja, epailek, ba, txile, bitu gutxea intzunen, partidu hasteko, ostras, esazioa nerea zen, ontako altzen, hau dena. Geho, azken errealitatea zen, ba, gero, ba, guk txapa jotzen ez duen bezala, ba, munienek langa jotzen zuen, ez duen, ez da? Ba, inbesteko enfoke daukenen, alde batetik ona da, ondo itxezunen zerbait, ba, rekonozimentua undie, hartzen dezulako, ez da, seurona ba, hain lan publiko ez dauken jendek itxen lan guztin, ba, rekonozimentu asko jaso gabe, ba, hortxe pasa beharko duek, guberri zerbait ondo itxe deunen, ba, izugarri, ez da, urrungo honen kalea teatzezea, eta, bueno, dago ez dutena laudorioa, baina, ba, beste aldekoa ere, ba, berdin, azkenen txamponan aldek, bi aldek die, eta, bai, gure saiak era normalizatea, ba, distantzia hartzen horrekiko. Galtzeko beldura daukanak, zeri dio, beldurra? Ez dakit, zeri diozun beldurre, ez dakit, ba, igual galtzen zoazenen, ba, ja oso atzetik zoazenen, o, ba, ba, oi, ja, ikustezu besteia gertu daula goita bitik, zu etzaudela ingertu, eta, bueno, ba, zu jarrita daukezun helburu bat, o, txapelketa bat, o, hainbeste prestatu zeanen txapelketa bateako, ba, igual, indako lan guzti horrek, ba, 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 igual, astezea buri gueltaka, o, ba, ostra, ba, igual bukatu ingo zaizun behar baino lehenago, nahi baino lehenago. Ez da, git, igual, ba, lehen esan degun, ba, emaitzatik aparte irabazteari edo galtzeari lotzen dizkiozun gauz guzti hoiek, ba, nahi gabe pixu bat sortzeu, zugan, ez da, normala dan bezala, bai, esango nuke nire denboakin gero eta gutxigo, ikasten, zoaz, beti, ez da, beti ikasketa hortan, osaiak era hortan aizea, baina, bueno, ez da, bukatzeik baitare, ba, guk gure soldatatik hasi, jendeen zea rekonozimentutik hasi, deneako, baita, bueno, gure pasioa da nortatik bizitzen jarraitu alizateko ere, azkenen markatzen
faktore nagusi emaitzak die, emaitzaik ez badago, ja, bizimodu aldaketa dator, eta orduan bai emaitzak pisu handie dake, eta ba, askotan, hemen frontoien aizean momentun, ba, bueno, pixkat etortze zaizkizu ez da, eta gaina, ni esango nuke, gurpiz oro badala, ze azkenen 10 urte damaizkizune hor bueltaka ja sentitzezu, ez zugati bakarrik ez ingurukoi behatuta eta ere bai, beldurroiek eta ze galduet denok dakeula. Zene, baten bate pentsalezak, ba, jokinek dauzkelako izen bat txapelea, kontue galduta eukiko, ba, ja. Ja, ez da, ez da, ba, ez, seguro ez, ez. Asko irabazi dunak, ba, seguro na sentituko, sentitu lezake. Ba, bere estatus haundi hori galtzeko beldurre, azkenengo hirugarren partio jokartzen aidan horrek berriz sentitu lezake, ba, kontratua berrituko ez dien beldurre, orduan, hemen ateak hoien, ba, zea hoiek, ba, bai, presioa dala, beldurre dala, azkenen die zerbait oso intimoa eta oso personala, eta horraigan denok bai sentitzeuna. Askotan baita ere, grazia ikeit esaten denen kanpotik, ba, en, honek parte honetan abantaila eukiko, presio hori gabe jungo dalako. Ba, oi, eta gero zenbat aldiz gertatzen alderantziz, ez da? Hoi da, batutan, telebistatik ematean mezue, prensatik ematean mezue, prensa edo telebista igual, ima saltzen igual, batek ez daukola ezer galtzeko, deno siniste, ba, honek iaz dauk ezer galtzeko, eta zuk baldak izu beha, barruti nola sentitzen, oso gauz ezberdin edi, eta presioa kudeatzea, o esateak, batek zein hauken presio gehiago eta zein hau gutxigo, ba, bakoitzan arabera, dala, nik uste, esango nuke. Presioa hori da, nik esango nuke zerbait oso personala dala, zerbait personala ez noski kanpoko faktoreetatik bereizia, azkenen, bueno, eragin diezazukelako, eta jasotzen jezun mezu, ba, erabat alde bateko gizan edo besteko gizan, ba, noski bai horrek ere, bueno, bigiratuko zaitu, eragin goizu, baina, bueno, gero azkenen beti dao, ba, bizitzan egozin gauzetan bezala, ba, zure azken hitz hori, ez da? Ba, zuk azkenen presioa azkenengoa, zuk erabakitzen zu, ba, zertaino, ba, jara moni nahi diezun, kanpoko mezuei, edo ez? Galtziak mina emateu. Eta zein da galdu ostean bakoitzakin berdun lanketa minio izendatzeko. Galtzek dudik gabe minio ikeula, baina lehen esan deuna, ez? Nik uste, bueno, aurreko momentu hortan, hoi gaina ez diuela, lasai, nuzten zeikun elkarrizketak, eta nik uste denok gitxe deula denbo pixkaten, ba, dolu, o, momentu hoi, ba, bakarri onda pixkat, asimilatu nahi zula, ba, bueno, partio garantitxua galdu zula. Esango nuke hitze egoki edo dala dolu baz, ezkenen, ba, nahiz eta saiatu relativizatzen hoi dena eta barra lata guztiz, ba, bueno, galdu berritako momentu hoi, bai, oso mingarri izatea, eta bat zutan gehiago iraute zuhurna gutxigo, bai, baina bada momentu bat, bo, errespetatzea nahi zuna, eta ekidin ezin dana, ez da, hor bada bai minutu batzuk, ba, lasa, bueno, min horre bere denboa behar duna eta juteko. Eta nahi behintzat, bueno, lagundu izan ditena edo horrek ba asko iraun ez dezan edo desproportzionatu izan ez da den minioi da, ba, hemen pixkat behin de berriz errepikatzen nahi gana, ba, bueno, perspektibakin ikusteak gauze eta pixkat zuhune ateatzea zea, eta herriko jende pil bat hemen zea behi da, nahi diezu behai ere pozoi eman, eta geho gaina mediatikok ere hori hartzuna handi da, eta bueno, eroizin txezke, akatxo hortan zeinadan pentsatzea, bueno, zerbait garrantzitsu edo daula jokun hemen, ez da? Eta gero, ba, nahikoa da ordu erdi bat pentsatzeko eskaintzea kontuatzeko, bueno, gu hemen jokun dauna dela, bueno, gizartearen denbora pasen, denbora pasari garinena, ez da? Eta horrek azkenen laguntza izu baita ere, bueno, gauzek zure bizitzan ere, ba, dagokion toki ematen, da ez gehiago. Nei gustatzen zait, urrengo helburun zentratu aurretik, ba, balorazio batin, ikasitena da, ja hortik aurrera alperri dala, buri bueltak ematea eta zure burue kastigatzea, ze ez tezu ezen lortzen. Zure buri barkatzen baitaren iguste jakin behar dala, ez da? Ai. Ze azkenen ez pazu zure esku dauna egin, edo lehen etxibaitzezu beste gauz batzuk ba, partidue baino, eta horria ba, inbeharkozu beste irabateko gogo, eta ez da? Baino, zuk zure esku dauna aste guztin zehar inbaldin bazu. Momentune askotan esate duguna, zure esku dauna eman bazu, dena eman bazu kantxan, gero ez da justue, ez beste bat zuk kirolariri ezer atxakatzea, ez eta zuk ere kirolari bezala, ba, zure burui, ba, herritan aitzea,
bitxea pa joditezurako, ez da? Zene, azkenen, oi, ez da justu ez, azkenen hor pentsatzeko den boik ez da egoten, jolas bat ere bada, edo, bueno, kontrolatu ezin dan gauz bat ere bada, eta kontrolatu ezin hortan, ba, badao puntu bat onartu behar duna kirolarik ere, bida, batzutan, ondo ateatzea, eta bestetan gaizki, ondo jakin gabe zeatik. Ba, suerte, askotan suerteagatiken ere bai, batzutan, pentsa. Eunen berta oia sartu, eta bi jokalderi behin eta berriz bueltaka, handi gaztebete ere igual bai, ez da lo hartu zinik horri bueltaka, eta bueno, horrek ezin du hola izan, ez da? Erresa Mateuta, ez da, bat erresa ez da, baino nik uste, hoi dala garrantzitsuna, ja urrengo helburun zentratu berraukezu, eta hola xe da, kirolaren bizie, da binakako txapelketa, banakakok, udarare, partiduk izateia, eta eukitzezun sensazioa bai, xep, aldan bai hauen aman, minik ez hartu, eta ja urrengo kompromiso zentratu, takokin, ja urrengo, burue urrengo zean jarri, eta nik uste, nahi bentsat azkar pasazezkit horrexoletako urtek, horreatik enez, ba, ia astetik astea beti helburu berrin bato, eta hor dun, azkar pasazezkit. Bai. Bueno, lehenu apiskata ipatu dezue, baina zakin nahi dezuen gehiago sakondu, zuen ibilbidean egondu aldan aldaketa, ba, leno nola bizi zenuen galtzea eta irabaztea, eta gaur egunean nola bizi dezuen. Eta ze ikasi dezuen pixkat bidean? Nik uste baietz. Ikaste prozesue beti dau, ja guke aurten 10 urten gotio bekainen, nahi ez denbo asko da, eta hasi ginen 18 hogei urte genitun, da guain ba, urten eukiko txio goita mar, da goita sortzi, goita, bai, hola, nik uste gauzek ezberdin ikuste jezula, bai kirolakiko, baina bai bizikiko ere, bai. Oandik pertsona gaztea, baina nik uste gauz guztik ikuste jezula ezberdin. Helburue, deno ikustate zaigu irabaztea, eta deno prestatzega irabazteko, baina nik igualen txapelketa bat aste zanen, igual sorteo bat zeonen lauter dino banaka, o, urduri juten itzen presentazio batea, aurkari bat, obeste bat eukiko nun, o, oan berriz, ikuste jezu gauzek, da ikasi balin bat zehoze da, ba, lehen esan detena, ez? Zure burun, zuk dakezun guztiek kantxan ez bazo ateatzen, askotan ateatara ez zezu ibazten, eta ez bazo ateatzen, eozin pelotarik, gainetik pasatezatxu irabazitxo izu, eta dudik gabe galtza eta irabaztea guztatzen zaigu, baina esan detena, nahi behintzat, galdutako osteko dolu horreko lehen askoz, denbo gehiago iraute ziten, guan kostiente naiz, mine haundi ikizu, ez bazo zure eman, haundina, baino buelta mateko garaien, ba, askoz azkarrago, ba, esan deten alen, ikien nere barne lanketa hoio saiatu, o behin baino gehiotan gauz bat gaizkin balin bat, o saiatu zertan hobetu dezaketen, eta hortik aurra, ba, ja urrengo helburu eta behi da jarri, eta bai ikuste jut. Gauzek ezberdin lehen da, guain. 18 urte dauzkezunen, iruitze zaizu, ba, azken helburu edala, ba, ez dakiz emailatara iristea, eta, bueno, alako ilusioa sortzen duzu, ba, ez dakit, zoriontasuna edo lotuz horrekin, ez da? Eta gero, bueno, 10 urten zehar, ba, bai eukizu esperientzia irabaztekoa, eta bai bizitu duzu, ostra, irabazitako nere, ez dela ezer bukatzen, eta urrungo hasten berrize partidu bat daola, berrize entrenatzen hon beharra daola, eta horrek ez dizula ematen espero zendun haineko gogo betetasun hoi, eta berdin galdutakon, ez da? Hoi honek gutxixio bizi izan du, baina honi beste partidu galtzen dituzunen baitare, ostra, ikusten zuaz, jode ba, etzan hain besteako, ez da? Galdutakon, bueno, ez da ezer gertatzen, berrize ba, aukerak etortzeie atzetiken, eta, bueno, ezkenen, ba, esperientzik ere, ba, pepixue dauke, eta erakutsi jeizu bai hoi. Erki. Bueno, pixkatu hain emozio eta pasako geha, intensidadea hundiko emozioak sortzeitu kirolak. Kontuatu nez beti emozio eta zitzeiteko jotzen deula psikologota dola, eta esan dira, pues igual kirolari dia asko itzen ezakatenak emozioi buruz, ez? Eta igual zuek bizitu zura, astetik astea kriston gora berak, pentsatzen dut, ez? A ber, banaka, junda, irabaztean zer da sentitzen dezuena, bota emozioiek? Irabaztezun nero, ez dezu neustez emozio iguala sentitzen, partio oso txarrateatzea badauke, igual lauen partetiko, min partetiko, eta bai irabazizu, eta bueno,
Hor duen pentsatzezu, nik ezki jogatu, baina aurkarik ezki jogatu, eta bueno, oita behar iritsi zea, eta, bueno, momentu hortan igual, lasaita, lan ona ezin da irabaztezunen, ba, bueno, igual ez tezu kantxan disfrutazen, da pixka lasaitasun moko bato. Da, ba, da, igual partidu ikustezuna bai. Zu etzea, lai, zure kirolari bezala zure maile guenetik gertu. Bai. Nio beste are, ez, askoten igual, tensio handiko partidu edo dalako, edo jokatzeko baldintzako zailek dielako, eta momentu ditan gehiago da, ba, lasaitasuna ez, da, momentu txar bat, ba, aguantatzen aizea, o, askotan, bai. Ba, iri azkenengo txapelketan gertatuko itzaik bai. Bezala, frontoiare jakin etzinela tope ateako, eta orduan zuia aste guztin ere aizea, ba, momentu un bateako baino gehiago, momentu txar baterako prestatzen zure buru ez da, eta geho momentu ba, bukatzen danen partio hartzezu, lasaitasun bat, bai. Eta irabazte bazu, ba, bueno, bai. Poza edore bai, baina da poz desberdin, ez da, esatezu, bueno, bukatu da, eta bai, da, arrotasune bai, bida gai izan, ez, sufrimentu mantentzeko bukatu arte, eta bai. Zea, baina, bueno, ez da, beste bai. Euforio ezkenen. Hoi da, oso ondo sentitze zeanen, ba, nik uste, baitare, ez dakit nola esan, baina libre eta gustoa, eta disfrutatu indezula kantxan, ez, baitare, osatu indezula, zuk daukezun guztio ateatzezunen, sensazioa, hoi da, daun hobena, kilolarintzako, da askotan hori izatez, horrea iatzea da, da zaie, eta horren aurren daudelako, ba, aurkarik, aurren aurkarik, gero zure joku puntxue, fisiko kinola zauden, eskuk, horretik, denak batin behar du, eta hoi sentitzen zuen kantxan disfrut, sensaz, mine ikasun sensazioa idak ezunen, ba, nik uste gozatu jezula. O... Da, nixen nuke badaudela partidu, ba, igual oso lehiatuk dienak, eta zuke sentitzen zuenak, ostra, zure kirolari bezala, zure mugatatik gertu zabitzela, inkluso pixka zure buru harrituzta dena, ez da, oso, enun uste huitxiko gai izango nintzenik, eta inindet kontrarioak behartu naulako, azkenen kontrarioa da askotan, bai. Behartze zaituna zure honena ematea, eta gaina, ba, azkenen karri alizan badiozu, ba, gindatxoi, behapeno tanto bat gehiagin alizatekoa, ba, bueno, hor sentimentu ez dut euforie dodala, ez da, poza. Lasi. Galdutakon? Bez taldea pixkat, baino ba, galtze baino gehiago, zure aman ez dezunen, ba, pena eta triste, orduan triste sentitzeza, pena horrekin, ez? Indezu lan guztie, ba, geho, txalako gai izan, kantxan ateatzeko. Decepzioa, edo ez dakit zein dan hitze, oidi eune baita ere, ba, zure buru pixka barkatzen jakin beharreko, ez da? Bai, eta pixka egun mingarrigok. Nei buru atortez ezkit, eune galdu jutenak, baina kantxatik arro batean aizenak, lan ona inda eta sensazioekin, bueno, nik nire dena utzit. Ta hor momentu hortan zure burui, ba, ze gehiago, igual etoriko zaizu jokaldin bat, ez tezun asmatu, baina ze eskatu baiozu zure burui gehiago, ez? Horkari, gekistona jogatu balin bau, deibazio baizu, ba, behak mezi izan dut, eta jazta. Nik okitu txapelketak irabaz izitutenak, baina alean inakik izan duna, ba, igual bakizu eguneko egunet zaudela, baina alare gai izan zea horreoteko, eta nahiz ez irabazi, bueno, kirolari nik uste horrek indar handi ematei hola, ez? Nik uste persona bai gogo eta bidez, eta dana alako, baina baita ere asko ikastuela eredu bidez, ez da? Eta nik uste biok konpartitze dugula hortan, behar bada, eredu bat, Bengoetxea izan dena, baten opertzitxu izan dena, behakin tokatu zaigun guztik, aldagela eta sartze ginen momentutiken, ba, bueno, inungo idealizazio gabe noski, baina, bueno, bazekela, ba, modu berezi bat, gauzek bizitzeko, eta hemen frontoi honetan bertan goatzen naiz, txapelketako partidu erabaki garri bat, jokatzen dula inauteritan, eta partidu izan zen oso oso gorra, lau ondo lehiatu, eta hogeita banako, no, intzun, ba, bere ba, jokaldi oso tipikoa, txokoko parada, eta txat, ona izan bazen, tanto zen, txapa, eta guk partidu irabazi. Eta barrua sartu ginen, eta bueno, guk adin difentzietare bai, eta bueno, Bengoetxeai, ba, errespetoa handi ez, da, gu betiko ba, idolotako bat, eta ni isil-isilik, bere dolu momentu errespetatuz, eta beha sartu zen aldaela esan ez, jode, ze pena partidu etzala hogeita bostea, hointxe gehiena gozatzen nahi ginen momentin, bukatu inbehar ez, da, eta bueno, oso, asko gustatzea, hola bizitzea zaili da, baina, bueno, bai bada, bai, bai.
Bixe, nola bizi behar genukenaren, ba, adibide, polit bat, ez da? Badago arriskoa emozioen preso izateko, adibidez irabazteak engantzatzen du? Zinezu hasi pentsatzen, irabazten naizelako momentu baten, beti irabazingo zunik, horta oitzea, nik uste, ez dala ona, ez? Da askotan galtzen nahi bazeare, ba, nik uste horri izan bazula mentalki fuerteare, horratxa txar baten balin bazaude, ba, ez da baterresa, arriskue hor daula, ez, ba, pixkat belarri makurtu, oburu egetxi, eta ikus, ba, etxipen horrek zu hartzea, ez, nik uste lehen esan detena. Ba, egoera guztik diferente gela, baino saiatu beharraukezula, ba, urrungo unen goizen esnatu, eta dauzkezu lanakin, entrena hori bialtzezkizu lanakin, eta hor jarri burue gehiegi esatete, esatea oso erresa da, geho barrutiken hoi diferentegoa izatea, baina, bueno, nik uste hoi dala garrantzitsuna. Hoi da, bola da txar bat aizena bizitzen, bai, maitza aldetiken da, bueno, zu baldin badakizu aizela, bueno, edo lesio bati buelta ematen, egoera txar bati buelta ematen, eta zuri lana eskatzen dizun zerbait, bueno, ba, aurrea ateatzen, ba, bueno, zu persona bezala, ba, horrek asko aportatzea izu, ez da, eta askotan, ez da, kanpotik ikusten dan, bueno, irabazten duna, zorion txudabil eta bestea ez, nola, ba, ez da, hoi baino askoz ere personalagoa da, azkenen gure, ba, eguneroko bizitza. Eta bilatu behitzu, ba, emaitza ez diren, euskarri batzuk, jokinek esan duen bezala, ba, zure eskurago daudenak, ez da, eta zure autoestima pixkat, hoien arabera ibili dedila, eta ez hain emaitzaren arabera, bestelako zure eskudan zerbait, eta zure eskudan den gaitza horiek berriz die, ba, pixkat beste horiek, ez da, ba, ondo prestatuta jutea partidu batea, gauzek tako diela, entramentu diela, behar bezala inda jutea. Bueno, igual deno zer gaipatu dezuelako, hori dena, ezkeren emozioak gestionatzen eta zerbait solidoa bilatzen eta kirolian ikasi dezue, edo galdetzen dut, ba, kirol eskoletan erakusten da, edo lanketak dituzue psikologon batekin, edo... Nik uste adin bat arte, askotan ez gala, kostienti izaten buruk, beti txikitatik entzutezun gauz bada, ez? Buru importantea dela, o, da deno pentsatzen, bera, den ni bentsatek bentsatzen un beti, ba, o, buruz, o, ondo, ez dakit nola esan. Oso gauz konplexu gala irutze zait, eta zu esperientziatik ikasten zoaz, pelotai dagokionez behintzat, ez dau, beste kirolakin konparatuta lanketa hoi ez dau, batez. Bueno, pelotatako kirol ezaugarrien gatiken, bat, beste kirol majoritariogo batzutik tatik etorri eba, gauzek erosio, ba, prestakuntzai dagokionen, eta ontan ere, ba, baliteke. Oida. Guan egual behan duxo ba, iritsi izana, baina iritsi da, ja, ez da, ba, psikologo deportibon eta figura hori. Ni probatu coach o psikologo deportibo batekin egondan hau, gero beste psikologa batekin ebai, eta egi esan asko laundu itea, eta esatetez kiroleako bakarrik, baizik eta egunerokotasuneako, eta garrantzitxo irutze zait. Psikologo deportibo bati edo entzuniola, konzentrazio bateko itzaldi baten esatezigun, ba, azkenen kirolak ematen ditula aukerak, emozioen kudeaketan gainean eta ikasteko, eta aukera hori aprobetxatzeko, behar mezu izuzen duzigun, eta, bueno, bai esango nuke, ba, azkenen persona guztiken ikasketa baten nahiko gehan bezala, eta esango nuke, ba, behar badak guaino ikasketa sakonago kateako ditu bizitzarako, ba, taberna lan nahi dan batek edo beste zentzu batutan, ba, bueno, bizimodu zailago eramandun batek, ez da? Eozen ikuspegitatik, baino bai kirolak dauken ezaugarri bat edo bada, ba, 18 bat urtetatik hasita gure kasun, ba, astero daukezula, jendaurreko esamin bat, eta gaina sentitzen dezula, ba, pixka denboaik ez daukezula utxegiteko, ez da? Azkenen kirolari bizitza luzena izan dare oso motza da, gaina, bueno, kontratok eta urtebeteko bi urtekok die, eta orduan, bueno, bai behartze zaitu, ba, denboran, ba, gauzek oso ikasketa intentsibo moduko bat inbeharra, ez da? Eta igual,
ba, beste lanbide baten sentituko ezkenduna, ba, bueno, psikologo batena jun beharra, ba, gure lanen, gure hobena ateratzeko, eta ikasiko gendun, ba, akaso, ba, bueno, beste modu baten, edo beste pausa batekin ere bai, behar bada, ba, kirolen bai sentitzezu, pixka, uneako eta okerreako presa hoi. Presa hoi, ba, aldi zure hoben atea izateko, eta ja, hiru bat astetan, ba, egi da, ba, enfokea galtze baldin bazu, eta despistatze baldin bazea, eta galtzen nahi baldin bazea, ostra, ba, ja, hiru parte hoi asko da, eta ja, saiatzea analizatzen, horri zuzenketak jartzen, eta, bueno, horrek, nahi amate zaitu, ba, bueno, hoi ikasteko, ba, laguntza, hoi, ba, onartu behar izatera, edo... Jo, baitara, iruditzen zait, gaur egun, lehen zala tema bat, ogai bat, bate itzekietzana, ezerrez, eta tarteko gauz bat izan behar dula. Nik uste kirolari dire, ezintza jola eman mezue, eunero, o bere karrera guztin, coach bat, o psikologo deportibo bat, nik uste kirolarike in behar dula ikasi, erraminta batzuk hartu, baina behare gai izan behar dula. Pasatzen zaizkion esperientzitatik, da ikasi dunetik, ba, behare bai, ja kirolari heldu bat izateko, eta gehi egiez engantxatzeko ere bai. Nik uste dena dula beren neurrie, bai fizikoki entrenatzek, bai mentalki entrenatzek, bai elikadura zaintzek, deskantxatzek, dena dala oso garrantzitsue, baina denak, ba, bere... Eta bai, oain, bueno, jende gazte goio, komentatze jotela, ba, lehenago ere, ba, hasi ditzen, ez ulertuta modu bakarra hori da nik, eo ikasteko, dana alakoa, kontuatzen zera pelotari betera noekin itzein da adibidez, da, behaien modura beste modu baten, bueno, az, ondori igual txuta iriste ziela, eta horre ikasketa bat existitzen zala, inkluso hobea, eta bueno, horre asmatu inbehar du, ez da, ze psikologo konektatzea, abar, urruna bola baten ibiliko zea, eta haren erraminta batzuk eskuratuta gero igual, bat ere psikologikoik gabe, o dana alakoa, baina, bueno, bentsat prozesuei martxan jartzea, ba, alba dute, guk hasi genduna baino lehenago, ba, niko joan pilotari gazteita gomendatze diet, bai. Bueno, jungo beha ez da psikologoa, baina botileroak pixka laguntzen zatuztet, eta Gorka Altunak bota zizun partido baten azken tantotan, denez, batzen partidua zein zan, etzan bilek elkarren kontra joatu zuzatzen. Hakan kontrako. Ah, bale. Batxu, eh? Ik aldumeak uik irabazi behar. Bale? Itxe jun guztie, desisioko. Ik alduko uik irabaziko. Bale? Igual, igual ziot. Jokoaren ekimena, berak izatea eskatzen dio. Egin behar duena, erabakitasunez egin dezala. Nik uste, parti ondorengo galtze bazuo, irabazte bazuo, behintza sensazioa euki, tanto agintea zuk eman, desitxoki jokatu, eta gauzeak erabakikin ikia ez. Baina ja, oita bana, eta igual ba, sake kaskartxo bat atzezu, o geho igual aurre ikiko pelota, ba, atzea ikiozu, eta geho nik uste, erabaki hori ematei eula buelta etxe, no. Ez, igual gizton gantxoago eta txapagotezu, ba, bueno, bakizu, ba, lehen esan duena, suerte faktore puntu horrek askotan partiduk erabakitzekula, baina, bueno, nik uste behak hoi xan ezitela. Gauz asko esatizkit da dena esplikazioa bihatzen. Erresa ez dau, eh? Batzutan guztatak bote bat eukoan uke isintzeko. Emango nioke baino. Nik uste hortik, etzi jola. Zue. Behak asko zautzeu da, bak, horrek, hola ala, eh? Asko ez laune, nik behak lehen guztetanik. Betiko laune. Eta hemen dik mezu bat bialduko jo gaina. Bea, botu jero ona da lagun dao. Eta guk esate jau, zaldieto katu zaio launa. Aitxun gau eta diot, lorek botan nahi, baina mezu oso nahala ze. Azkenen, zutantoa azkarra maitzea jun. Eo, gehiago, seguro lago jokatu, dana lago, iazkene, erabaki taktikoa da, ez da? Hoi erabaki taktikoa da, ba, momentuko, ba, egoera irakurtzen jakitxari dago kiona. Baina horrek ez du kentzen, ausar jokatzea ez da, nik uste kirolen, ausar jokatzea dela, baldintza gutxienekoa, eta beti ondo datorrena, ez da? Gero, ja, ausardi horren barrun, beste kontua da, ba, saiatuko zen, tantoa luzatzen, dana lagoa, eta, bueno, alde hortatik, ba.
gorkan mezue. Oso da. Beti ongoa du da. Oi, gorka egon ezpazan joginik partidu hori. Irabaziko zuen. Bueno, irabazteko moduk badaude, modu desberdinak. Alko bazen dute, 22-0 irabaziko zenueke. Badago etika egizalegeik kontraiorekiko. Partidun baten hau gertatu izan txegu, igual irabazten junezke horrexo, ba, nahi txikitatik nire entrena hori ba, beti akutsit, kontrarioa utxen ezetzez. Geo beste alde batetik, zu barruntza udela, barkatu, zu barruntza udela, nahi txitzaiten gustatuko inolare, besteak tantoa ustea ez, nahi hemen gertatu zitzaiten, ez da esan goz, zeinekin, baino nire kintako profesionalazta izan, baino afizionatutan, honen txunetakoa, txikitatik beti hortxe bile ginen, da Ogiberriko txapelketa baten bazaki izan bagin noazen. Ma bosta gutxo, eta sake bat, o pasao, ez dakit, zein uno, bi pasao, ez dakit, da, horrekin. Beak ingaina oso relaziona, eta momentu hortan bani gu oso ondo eginen, da behaiek ez, da, ba, oixe, utxen ez uste, ba, beak jabetu intzan, urrengo sake hartu zun, da, faltatea zun. Txiten ez esan, dena esan txiten. Gehiu ere badaude adibide, niko batzen nahi zume ginela bestea zan. Zu atzelari baldin bat zinen, ba, sakea aurrelariari ateatzen ustea, ez da, lehen gutxi ojo eta egon behar baldin badu, ba, sikira sakea behak atea dezala, eta nik bauket oroimen bat, ba, umetako partiduk eta galdu izan dituten partiduna eta damuik ez dauket inolaz ere, baina bai zerbaitena baldin bauket, bada, baina amagost bat urtekin, ba, ni atzelari izan eta partidu bat irabaztearen, ba, hogeita bana gindua zela sakean nik ate izana, na, ez da? Eta, bueno, iruditzen zait kode horiek mantentzea importantea dela, erakuste belako, ba, bueno, irabaztea oso importantea dela, baina badola zeinbait gauz, irabaztea baino ere importantegoa dienak. Bueno, modan daudela jolas kooperatiboak edo lehiai gabeko jolasak, eraberian, bueno, zer eskatzen duen lehian alde, zer esango zenuketen edo eskatzen aldo pixka jarrera noble bate bai, galtzeko presteon behar dezu joko ateatzeko, jakin da batzutan zailago besteran zago dala, zer esango zenuketen lehiatzean alde. Ni bai bauk ez esatzioa jode, ba, umetan eta galtzeari ieska ibilita ere ez dala ezer ikasten, ez da? Onere sensazioa behintzat, hoi izan da, pelotan, ba, bueno, igual, ba, txapelketa batea jute ginenen helburu irabaztea zan. Zan, egia izenetik bertatik gazeta, ez ziren topaketak, zi txapelketa. Eta orduan galdu itxegen duen, eta bai, askotan ulergarri da, ba, kanpoko baten begiradatik, ba, zer esanik ez gurasontzako, eta begual gorra izan lehikela, ez da, momentu hortan, ba, bueno, zure semela ba edo galtzen ikustea, baina egia da ikasire olaxin, deula, ez da, momentu ikazkenen gortu itxezatuela, eta nahi asko gustatzen zait kontzeptu, askotan erabiltze deuna, dana, ba, galtzen eta irabazten ikastea, ez da, eta zer da hori, ba, azkenen irabaztezunen, ba, bueno, humiltasun ariketa bat itxea eta errealismo ariketa bat itxea kontuatzeko, jode, irabazi dut, baina honengatik naiz aurkari baino gehiu ez zertan, bakarrik, ba, bueno, jolas baten tantu batzu gehiu inditut, eta punto, ez da, hortik aratago dihoan gauz bat, ez da, eta galtzezunen ere, ba, berdin, jode, galdu dut, baina kontuatzea, jode, baina horreatik naiz beste baino gutxigo ez zertan, ez da, ba, galdu dut, markailu dago keunen, eta jasta, eta bueno, hort gero askotan umeak bertan galtzen duen sortze zaion, ba, sufrimentu baino gehiago uste dela, ba, gero ematen zaion irakurketak sorrarazten diona, ez da, azkenen momentu hortan esponja erabatekoa zea, eta gero bazkaltzea jute baldin bat zea frontoitik atera, eta notatze baldin bat ezo gurasoak geho dan alakoa, ego laune geho, bat difente xio tratatze zaituela, irabazizulako, galdezulako, arazo horrastea, ez da, arazo ez da hasten frontoian galdu ezun momentu hortan, eta hoi gero zure derrota, hoi galera, hoi sano bizitzen baldin bada, hain justu gaina, ez da, ez zerbait txarra baizik, eta ona, ez da, ikusi galdu eta zea, baina, bueno, ez, ez da ezer pasa, eta azkenen horreken ikuste ondo ikasketa bat dala hori, ez da? Asko gustatzen zen ebintzatu, galtzen eta irabazten ikasteko, zabi, bai.
bueno, pelota baditula ezaugarri batzuk, ba oso banakako izatea, ez dago empateik, irabazi edo galdu da. Kirol bakoitza dauzkela berezko ezaugarri batzuk eta pelotana papai badala, joe, ba hor zure burue bakarrik aurkitzea frontoien eta ba irabaztezunen oso ondo, baina bueno, galtzezunen ba bakarti xamarra ere bada, ezta? Hor ez dauzkezu ba moduik disimulon pasatzeko taldetasun baten barrun edo, baizik eta zuk irentxi behar aukezu ezta, hor bizitzen ari zen guztie bakarrik, baino bai esango nuke iruipena bauketela kirolak dauzken ba ezaugarri zehatz horiek baino ere gehiago ikusteko ba ote dauken ba kirol bakoitzan kulturak, ezta? Ez da, nik ordun askotan bakarkako kirola bai, baina beti bizi izan dut oso taldetasun handikin bizi izan degula. Adibidez, takok eta elkarrekin jartzeko otxure hoi, ezkenen aurkarikin tako jarrik bukatuta geho ere tako kentzen dara denbo asko behar da, hoi behakin itxea. Jo, nere ustez ze importante dien kode txiki horiek, adibidez guri anedota politia baitare, dala lau bost urte edo proposatu ziguen, ba, takok eta aparte hartzea ez da aldagel eta ezberdinetan, eta bueno, irabaztearen zentzu batetik, ba, bueno, zentzuzko izan litzeke, konzentratu egoteko, eta bar, baina guten nuen euken sensazioa, ostra, baina horra igaia saltatzen, beti ondan, utxure bat, eta asko aportatzen diguna, ba, persona bezala, ez da? Hola, azigea, eta nik uste oso politia dela, hoi. Nei egia esan, era guztietako momentuk bizitza tokatzen zaigu, ba, irabazitakon, oso kontentu zaudenen, jakin behazu baitare beste ikusi eta beste igual tristego daune, ba beste egoeran jartzen. Ta nik uste olako momentutan denak ikasi deula, gui gaina tokatu zaigu oso gazte debutatu eta gure idolo zienan kontrare desente jokatzea eta ikustea ba, batzuk nola errespetatu eta babeste izuen ba, oso gauz politiala eta alde hortatik guk eduki du suerte hori, ez? Pelota mundun ere, ba, pelota eskolan eta bizi izan deguna ere, bai, ba, bueno, ba, borondatezko lan asko, pelotan bueltan, gu baginen, gu azken oain arte tokatu zaigu gehiago izatea, pelotako ba, pixka protagonistak, ez da, honea ateatzeienak, baina kontzientzikin baitare, o kontziente izan da, ba, bueno, ingurun zenba jende dauken, gu horren ibili ahal izateko, ba, lanen aidana, eta nik uste horreke asko eakutsi gula, ez da? Guk bizi izan degun, ba, jo, partio bukatu, eta, bai, egun baten igual galdu, baina geho askotan gaina bikotek eta asko aldatzei oso mundu txiki da, eta aurruna batekin jogatzezu, baina aurruna kontrare igual, eta aurruna berritze bueltan, behakin bikote ere bai, eta askotan kontra jokatu, eta afaltzea elkarrekin jun, elkarren etxen loin eta ere bai, eta bueno, hor bizi izan dugula oso mundu taldetasunezko bat, eta oso politxe, eta bueno, bai. Bukatuko dugu azkenengo galderakin, Imanol Ibarrondo koutxak esatezun, azkenean kirolari baten bidean gindak daudela, edo garaipenak, baina importantena pastela dela. Zuentzat zer da pastela, eta ze izango ditzake zuentzat atzea behiratu eta esatia da. Bueno, nire kiroli bilbidean irabazin dut. Bueno, ni personalki behakin ibilin itzen da, egia esan, ba, hoi, mezu hoi, o antzeko mezuk desentetan, ze mugistu behan ganagun itzen momentu baten, ba, guain nahi ezen nahi zola ikuste, baina momentu hortan, bai, pixka titulit izan neuken, bai, txapelketa da zitako no, gehiegi pentsatzen hasten itzen bukaerako maitzakin, o txapela irabazi nahi nunakin, eta horre kontra ite ziten, ez? Biskat, ansia da sortze ziten, eta beak desente landu ziten hortaz, ez? Eta mezu horren ikuste esateula, ba, egun erokotasunek ze garrantzi edun, Zarragon ba, karrera bukaerak eta ikusteak eta behak nitzetiek eta ere ba, launtza izu, ez da? Pixka gauzoik irudikatzen eta azkenen batek karrera bukatzeunen ez tala gehatzen bere txapelakin, maitzekin edo, hoi ba, realidade bada, ez da? Igual ba, gehatzean gauz batzuk gehiago ba, beste batzuk die eta nik
bai nahiko nuke bukatutakon entzun die pelotari hoi bati baino gehioi, ba, gero ba, bueno, beste lantegi baten hasi igual fabrika baten edo, eta esatea, jode, alde harren bizi naiz oain. Eta bueno, alde batetik oso ondo, baina bestetik baita ere, ba, bueno, ze pentsatu emateizu, ba, ustez ez, objetiboki, ba, alako privilegioa eduki, ba, gustoko gauz bat inali izateko baldintza honetan, eta hainbeste jenden aurren, eta bar, eta bar, eta ez asmatzea, ba, horretaz, ba, konsiente izaten, eta hortaz disfrutatzen, ba, penare bada ez da, eta nik nahiko nukena da bintzat, hoi ez gertatzea, bukatutako esan ahal izatea, joe, ba, disfrutatu dut, bai kantxeako momentu ez, bai pelotari bizitza, zorokorren, eguneroko entrenamentu itaz... Eskota zaiena hoi igual. Bai. Nik uste zaiena hoi dala, askotan. Dena hain azkar jutea, o... txiki ez arera, inbeste, ameste zu, igual horrea iatzea, o pelotari izatea, eta geho zeanen, ba, beak esan duna ez. Ba, guk amar urten gotxeu, eta bida jaz, amar urte pasaie. Ze azkar pasaien, da nik uste, hoi. Ni geroa behidare, beak esan duen arabera, ze pentsua pixkat eukitzetena da, guain hainbeste gustatu, ba, eunerokotasunen, azkenen launekin entrenatu, aldagela launekin egon, bakoitzen behar realitatea eukitzeu, baina giro hortan, de geho faltan, ba, zenbat botakoten ez. Horrek ematit gehiago, ba, o parti bat gehiago irabazi, o txapel bat gehiago irabazi, baina kezka, o ze pentsua handi guan ematit horrek ez. Eunero esnatu, ta, motivazioi guain dakeo motivazioi, ba, geho, beste gauz batzukin bete beharko dugu, baino. Benetan siniste, ba, pelota utzita gehore asmatuko dugula, ez da? Ba, guain bezain zoriontxu izaten, edo ba, gehiago zatik ez. Baino, ez gabi, eukitzet, bai, ezkenen gaina osumetatik hasi ginen hortan, ez da, debutatu genuen hasi zen gauz bat, baizik eta asko zelenago, ba, pixket eguneroko neukitzea, zerbait, ba, pasioa undiz bizi ez duna, eta gaina, ba, beti, helburu batzuk eta jartzen dizkizuna, ez da, egunero dago zerbait itxeko, ba, edo esko zaintzeko, edo entrenatzeko, edo partio ikusio zerbait, eta, bueno, hoi, kentzei guenen, ba, haber nola asumatze egun ez da, hoi gabe bizitze, baina, bueno, iritsiko da, eta, seguro, ba, asumatuko dugula. Tari bakara ez kirolari asko elkarrizketak eta irakurtza gustatzen zait, eta, behondia, kirolari batzuk esan duenak, ba, igual, damutu hiela pixkat, karrera bukauta geho, ba, behan momentu, atza behatu da momentu batzutan, ba, jabetu hiela, ba, etzuela, igual, behan partedik dena eman ez. Ni bintzat, gaur olo lasaiket, horren gatiken, saiatzen nahi zelako, ne partedik daun dena jartzen, bakite, inakire bai ez, zanik uste kirolari batei horrek, asko matei hola, eta